Bai, Euskal Herria eta Europa osoa elurrez eta izotzez estalita ikusten ari garen bitartean, gure etxeetako kontagailu elektrikoak erabat kontrola galdu dute. Une honetan, kontsumitzen ari garen argindarra, aurreko astean baino, 30% garestiago ordaintzen ari gara. Zergatik, zer egin dezakegu gutxiago ordaintzeko? Honetaz guztiaz hitz egiteko bestaldean, Maria, Arretxe daukagu, parkatu, Goien Errekoa. Arratsaldeon, Maria? Arratsaldeon. Bai, jakin nahi dugu, zergatik garestitu da horren beste argindarra? Berdinek izan die, alde batetik, hegoaldin eraginengatik, negu giro bortitzonengatik, eskaera asko hilo da. Bestetik, gazakin funtzionatzen duen ziklo kombinatuko zentralak ohikoa, baino ekoizpen handigoa izan due energia berriztagarrien presentzia eskaxagatik. Eta erremate bezala, Europa eta Asia aldean jasaten nahi dien baldintza klimatikoak baita ere, gazaren eskaera ikaragarri handitu du eta gazaren prezioa maksimo historikotara eraman du. Esan daiteke kasu hontan astroak lerrokatu diela. Maria, duela minutu gutxi jakin dugu Espainiako gobernuak eskatu diola Lehiako Batzorde Nazionalari ikerketa zabaldu dezan. 2013an okerrez banago, batzorde honek 25 milioi euroko isuna jarri zion Iberdrolari antzeko igoera batengatik, eta oraindik isun hori ez du ordaindu Iberdrolak. Ikerketa hauek zerbaitetarako balio dute edo titular polit bat besterik ez dira? Gertatzen dena da prezioaren kalkuloa orduero pool deitzen den enkante hortan finkatzen den prezioaren kalkuloa ez dela oso transparentea esan dezagun. Azkenen ordurako prezio hori, kasu hontan 89 euro megabatio orduko prezio hori zehazteko jakin behar dugu garrantzia daukeala ze teknologia sartzen dien momentu hortan dagoan energia eskarie. Eta segun eta teknologia badibidez berriztagarrik presentzia gutxiago balin badaukea eta fosilak kasu hontan gazak presentzia handiagoa baldin bada, honek eragiten du kasu hontan gazen igoerakin prezioak gorantza egitea. Orduan, azkenen hori kontrolatzea ez da erresa eta aurren zuk esan duzun 2017, uste dut izan zela 2017ko abendun, zeuden zantzuk pentsatzeko benetan ze teknologia sartzen nahi zien momentu hortan ekoiztea hor trikimaiuk izan zitezkela. Maria, igoera honekin bataz beste, zenbat gehiago ordainduko dugu eta zer egin dezakegu gutxiago ordaintzeko? Jakin behar duguna da, igoera honek edo goraberaok ez diguela denari berdin eragiten. Ohikoa da, kontratu bat izatea urte baterako prezio finko baten. Kasu hortan, kontsumitzaile horiri etzaioa iritsiko hilabete hontan prezio garestiagoko faktura bat. Baino, bestalde, badaude erregulatutako merkatun, erreferentziazko merkaturatzaileek deitzen zaioan enpresak, eta kasu hortan gorakada hau sufrituko due kontsumitzaile horik. Prezioak erregulatutako merkatu hontan ez die egonkorrak eta merkatu edo pool hontan ematen dien goraberakin zuzenen lotuta daude. Joera hau hilabete oso batez mantenduko balitz, esan dezakegu 10 eta 20 euro inguru garestitzea ekarriko lukela faktura baten. Beti ere kontutan izan behar da kontsumoari lotutako gorabera izango dela. Maria, eskerrik asko gurekin bat egiteagatik eta gure zalantzai argi pixka bat emateagatik. Horrengo batera. Vale, agur. Saioa